Aquí somos cuatro. Ez dakit orain nora gazi. Bai, kanbia rumbo. Horai bajera eraz. Aigoa eta nekatuta nire horretan. Kantatu behar da, eh? Zuen bihatzuen? Hola. Hola. Todos los vinos tienen rojo. Ze Ibai, zer nahi duzu, zato? Ibai, zer nahi duzu? Zer nahi duzu, Ibai? Buenísimo. Esto es como una rotación. Limitikoa? Orakunde, orakunde? Mira. Aratxe, anaiara. Empatata.
¿Cómo que no? Sí. A ver, ahí de Begoña banatzen goxoki, gerrazateko ere. Arkupa. Terri gexan. Bai, mani, Lights. Adiós,
Goaz, abazkari goxoa, ez? Kantatu baize, egun txun. Ekintako gehiena Esa la ya tengo, a ver. ¡Oh! ¡Hombre, cae! Hola. Es el que más comer y beber de todos los niños, ¿eh? Y su variedad, cuidado. Ahora mismo no va a...
Ay, botatzen albio. Baztanberri auzo gaztean ostatu berri bat duzu. Koloretsua, freskoa, terraza eta guzti. 20 kasuela desberdin dituzu aukeran. Bokatak, sandwichak, hamburguesak, frituak, pintxo mota kuadrilla bat baita. Eramateko nahi izan ez gero, problemarik ez. 3 ostatua, betikoa, baina desberdina. Saldo badago. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9444548. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak trufak urrakin egina txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria.